Jaungoikoaren hitza entzuten dugun guztitan, gogoan izan behar dugu, ez dela aspaldin esandako hitz bat eta beste pertsona batzuei zuzendutakoa, baizik eta konsideratu behar dugu, garbi eduki behar dugu, Jaungoikoaren hitza bizirik dagoela. Garai guztietarako, leku guztietarako, pertsona guztientzako balio duena. Horregatik entzun behar dugu, ez beste batzuei zuzenduta bezala, baizik eta guri pertsonalki zuzenduta bezala. Hau da, evangelio entzuten dugunean, Jesusek bere ikaslei esaten dizkien hitzak guk entzun behar ditugu guri esango bagenizkigu bezala. Ez bakarra apostoluentzako, ez bakarra bere garaiko jendearentzako, baizik eta toki, hizkuntz, arraza eta garai guztietako jendearentzat hitz egiten du Jesusek. Jaungoikoaren hitza bizirik dago eta egokitzen da egoera bakoitzera, pertsona bakoitzari. Horregatik beti modu hortan entzun behar dugu Jaungoikoaren hitza. Gaurkoan entzun dugu Jesusek nola eskatzen dien 72 ikasleri, bere 12 apostolu eta aparte, bazaukan beste taldetxo bat, 72 lagunez osatutakoa, eta Jesusek hoiei eskatzen die joan daitezela binaka berri ona zabaltzera. Joan daitezela herri eta auzo guztietara. Aurrera xeago, piztuera ondoren, bere ikaslei ere eskatu zien, zoazte mundu guztira eta zabaldu berri ona. Hitz horiek guk entzun behar ditugu guri zuzenduta bezala. Vatikanoko bigarren kontzilioak errealidade hau oso modu berezian azpimarratu zuen. Kristau guztiok izan behar dugu misolari. Gehienetan misolariak gogoan hartzen ditugunean edo aipatzen ditugunean akordatzen gera Afrikan edo Asian edo urrutietako tokietan dauden gure lagunak, gure familikoak, gure herrikideak. Hoiek gogoan hartzen ditugu eta hoiek egin dute, eduki izan dute, halako bokazio berezia, beren etxea utzi, beste leku batera joan, hango hizkuntza, kultura bereganatu eta hangoekin bere bizitzan parte handi bat batzutan hil arte konpartitzeko. Baino Vatikanoko bigarren kontzilioak gogorazten digu danok gerala misolari eta denok izan behar degula hain zuzen ere Jesusen berrionaren zabaltzaile. Eta gaurko evangelio hontan horretarako zenbait irizpide arki ditzazkegu. Hain zuzen ere, Jesusek nola nahi duen izan gaitezela misolari. Esan digu aurreneko gauza, langileak eskatzeko uzta jabeari. Lana asko baita eta langileak gutxi. Askotan ulertu izan da eta ulertzen da eskatzeko bezala Jaungoikoari apezak, apez gutxi daudela eta eskatu behar dizkiogula apezak Jaungoikoari. Eta ongi dago hola entenditzea. Baino baita ere uler dezakegu azken finean denok izan behar degula langile. Denok saiatu beharra daukagula baita ere Jesusekin parte hartzen. Ez bakarra apezak edo erlijiosoak, baizik eta kristau guztiok izan behar dugu nola baitere misolari. Horregatik baitere uler dezakegu gaurko esaldi hau, uzta jabeari eskatzeko langileak bialdu ditzala, denok nola baitere halako esan genezake konsiderazioa eduki dezagula. Danok ohar gaitezen misolari izan behar dugula. Eta hori eskatu behar diogu baita ere Jesusi gure hartzaionari eman dezaigula benetako misolari mentalidadea gu guztioi. Edozein tokitan gaudela ere. Eta zen olako irizpideak aipatu dizkigu Jesusek. Saiatuko naiz, gaurko hontan agertu zaizkigunak nola baitere
azpimarratzen edo halako agerian jartzen behintzat. Eskatu digu alde batetik joan gaitezela arkumeak otso artera bezala. Honekin Jesusek, nik ala ulertzen dut behintzat, eskatzen digu humilki jun behar degula, humilak izan behar degula. Kristauok sekulan ez dugu gure burua besteen gainetikan jarri behar. Ez dugu pentsatu behar beste inor baino hobea geranik, edota zerbait gehiago izango baginu bezala, edo zerbait gehiago izango bagina bezala. Halakorik Jesusek ez du nahi, arkumeak otso artean bezala. Otzanki, humilki, errespeto handiz, jokatzea nahi du Jesusek. Misolariak bere inguruan dauden beste pentsamoldeak eta beste mentalidadeak errespetatzen ditu. Eta saiatzen da haietan dauden gauza onak ere aprobetxatzen. Beste aldetik, eskatu digu ez eramateko, diru sakelik, bide zorrorik, olakorik. Batez ere nik ulertzen dut honekin Jesusek adierazi nahi digula gure konfiantza ez degula jarri behar gauza materialetan. Ez da guregan ere, jangoikoarengan baizik. Bere espirituak, bere graziak eramaten baitu aurrera berri ona jainkoaren arreinua. Ez diruak, ez botereak, ez indarkeriak, ez jakinduriak ere, ez da gure birtuteek ere, baizik eta jangoikoaren graziak, jangoikoaren indarrak, jangoikoaren espirituak. Beste aldetik ere eskatzen digu pakea nola baitere gure inguruan banatu dezagula. Jesusek eskatzen digu pakezale, pake egile izan gaitezela. Ez gatazkak sortuz, ez komplikazioak, baizik eta gure inguruan pakea etxe hontan. Jesusen mezuak pakea ekarri nahi digu. Bai norberarentzako, hau da barne pakea, baita gure inguruan ere. Ekarri nahi digu pakea gure etxeetarako, gure herrietarako, mundu zabalerako. Eta beste aldetik ere, eskatu digu Jesusek jende artean egon gaitezela. Nahi du Jesusek kristauok halako jarrera positiboa eduki dezagula gure inguruko guztiekin edo zein tokitan gaudela ere. Horregatik esan digu etxe batean sartzean jan ematen dizuetena, erantzazu ematen, halako jende arteko mentalidadea, jende arteko portaera hori eukitzen saia gaitezela. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, Jesusek esan digu sendatzeko gaixorik daudenak. Jakina, berak bai egiten zuen, baino guk, nik behintzatez, ez dakagu olako gaitasunik gaixorik daudenak sendatzeko. Baino horrekin ulertu behar dugu, Jesusek nahi dula sufritzen dutenengandik gertu egon gaitezela. Akaso ezingo dugu sendatu gaixo bat, baino bai egiten aldiogula bisitatxo bat edo dei bat. Ezingo dugu, ez dakit munduko gosea bukat baino, gure inguruan norbait ikusten badegu goseak dagoena jaten ematen aldiogu. Eta Jesusek batez ere nahi du halako mentalidadea eduki dezagula kristauok. Esan genezake, errukizko ekintzak, miserikordiazko obrak egitekoak. Eta horrekin, esaten digu Jesusek, beste idanei aipatzeko hurbil duzue jainkoaren arreinua. Bera guregandik hurbil baitago. Eskatzen diogu bada Jesusi, erakus dezaigula guztioi, berak nahi duen bezala misolari izaten, bere berrionaren zabaltzaile izaten.